Le amiciko, argi eta garbi esan behar dugun esaldia dela aski da. Azken irain honek berriz ere begiak ireki eta meskeriak zapustu dizkigu. Eta gogorarazi egin digu duela 37 urte ginen puntu berean gaudela. Hots, inoiz botatzen utziko ez duten horma botor baten aurrean. Estatuak saritu eta boterea eman dio beste behin torturaren praktikarekin estuki lotuta dagoen pertsona bati. Alde batera utzita Nazio Batuen biktimekiko irizpideak. Betiko moduan tortura nahiago izan du egia eta justizia beharrean. Halaber, Nafar gobernuari eskatzen diogu gaur esandako guztiari bidea ematea horrelakorik berriro gerta ez dadin. Egia da, azken honek izandako saritzea ez dela Mikel Zabazaren senidek jasotzen dute lehendabiziko kolpea. Asko baitira, estolerietan eta gobernu ezberdinen aginupean torturak eragin zituzten eta sarituak izan diren polizi eta guardia zibilak. Espreski mingarria deritzogu Espejo Valeroren kargu egotzi bikoitza. Bera izan baitzen, gezurtatuta dagoen bertsio ofizialaren egilea Galindorekin eta Argote abokatuarekin batera. Eta bera izan baitzen, Mikelen interrogatorioen erantzulea.